Deustu aldera etorri, gara pozik bertsotara, gure barruan esanik, eskolan alde atara, errima neurtu beharrak, eragiten dau ikara, baina zuen laguntasun, magnetismoak batza, bordazoko txoko hontan, tokatzen zaigun erara, alduguna egin dugu, eta jainkoak anpara, ta berriz egin leike hau, euskara bizirik bada, ta berriz egin leike hau, euskara bizirik bada. Bertsoa senti dezake, noski bakoitzak aipere, naiz eta sarri sentitu, ondokoaren titere, bidean aurrera goaz, noski denontzat mesede, bakoitza bere bidean, sentitu dadila trebe, ajedrezeko maiontan, badugu hainbat botere, inorrezta izan peoi, inorrezta izan errege, baizik joku baten parte, baiguta baizuek ere, baizik jolasonen parte, baiguta baizuek ere. Gizartea, gizarte da, eta mundua da mundu, deustuk milaka biztanle, ze iritzi, ze helburu, eta guztiak nun baiten, ordezkatzen baititu, gure kulturaren bidez, batuko dira seguru, euskaldunak lehendik gabiz, batasunaren aiduru, gure hizkuntza gaizo hori, bere bidearen gudu, inork ez baitu egingo, guk egiten ez badugu. Inork ez baitu egingo, guk egiten ez badugu. Beraz bidea egiten, segitezagun ojala, Azpeitiko aizelatza, ta Algortako kresala, edo takaur deuston batu, gaitun bordatxoko sala,
hau ez da peserik izan, nahi dugunaren itzala. Alkarrulertu dezagun, oso gauza zerbitzala, berriz ere elkartuko, baikera hemen bezala. Azortziak banatuak, bertsoak batu gaitzala. Azortziak banatuak, bertsoak batu gaitzala. Deustu zer da egia esan, ez dakit ondo orain dit. Ibarreko landa alda, hartzen aldau sarrikorik. Deustu boitik begiratzen, du aspaldi enekurik. Eta zehostia ikusten dan, sarritari guzidonik. Lasainoa ez da falta, tradizioz tomaterik. Ta euskera intzuten dugu, bertako hizkuntza izanik. Aldatzen ikasi daigun, garena astu barik. Aldatzen ikasi daigun, garena astu barik. Bertsotan aritu gara hainbat gauta arratsalde, guztietan izan dugu hizkuntza beti zutabe. Fredik askotan esan di 11 errealidade, mundu txiki hontan jokin zukuse zarren badaude. Konturatu nintzenetik, beti bakoitzaren alde. Egin dut da hortan segi, nahi dut zalantzarik gabe. Ta behar duzuen erako, berriz ere hemen gaude. Ta behar duzuen erako, berriz ere hemen gaude. Bugatu da horko, bertxo saio, no sé. Eskerrik asko etortzearen, eta ez da. Kanta bat, abestu ez dugu, gure dozue. Hau da, hildu ustez, Benito Lertzutiren kanta erin gorena. Me gusta enseñar, señor, no está en candetea. Cariño, y ahora aquí sube. Gugazteo gaur gabiltza, mundu galdu honetan. Gerra bat barruan degula, zer egin jakin gabe. Gurasoen mundu aldrebesau, ez dugu onartzen. Diruaren morroi izaten, erakutsi digute. Gurasoen mundu aldrebesau, ez dugu onartzen. Diruaren morroi izaten, erakutsi digute. Ilunpe horrek bakar gare, galduan utzi gaitu. Argirik gabeko bideak, etorkizunik ez du. Bizi modu lasai bateratik, idealak galdu. Bizitzaren gauza ederrenak,
dizkigute zapaldu. Bizi modula sai bateratik ideala galdu. Bizitzaren gauza ederrenak dizkigute zapaldu. Pertsonak kartzelan daude gure herriagatik. Jinkoak beharko lagundu gukaztu baititugu. Maitasun hitzak nahi nituzke esan, baina gaur ezin dut. Gure bide galduak kalte hauek karri dit. Maitasun hitzak nahi nituzke esan, baina gaur ezin dut. Gure bide galduak kalte hauek karri dit. Abaritzen dut gure amama txikitan kantate osun kantaz. Eta gure amamaren geba bat anarkista izan zen, eta Teruelera joan zen, Teruelko borrokara eta Aldi Leben eta Unión Sistema Jamin dezen. Berena. Eta gure amama egia esan, ba esan anarkista eta esan ezer. Baina txikitatik entzun behar ikantu, Bona, da, nire paranoia da, nire guztu torrekatik zara. Baina gure txikitan ginenan kanteta hauzkun, tenei borrekari gazilen duen kanta hau, dinona horretu osun da. Negras tormentas agitan los aires, nubes oscuras nos impiden ver, aunque nos espere el dolor y la muerte, contra el enemigo nos manda el deber. El bien más preciado es la libertad, hay que defenderla con fe y valor. Alza la bandera revolucionaria, que del triunfo sin cesar nos lleva el pos. Alza la bandera revolucionaria, que del triunfo sin cesar nos lleva el pos. En pie pueblo obrero a la batalla, hay que derrotar a la reacción. A las barricadas, a los parapetos, por el triunfo de la Confederación. A las barricadas, a los parapetos.